Hire ustez, Pako, momentu honetan Euskal Herrian alderdi politikoak, abertzaleak barne, noski, sistemaren dinamikan sartuta zodek modu posibilista batean. Eta horrek, zekarkiok Euskal munduari kaltea, berri bat. En fin, hitz horiek, Fermin, zuk ere, txuri eta beltzu. Kaltea ez, nik kaltea ez nuke erabiliko. Gauza asko eta asko elitezkela, asko zobeto, bai, elitezke. Alderdi politikoek ere, zerbait ezin dutenean egin, orduan esaten dute bai, eske hori etzen posible. Eta orduan egiten dutena da, askotan herriak daukan indarra kamustu egiten dute, eta politikoen beldurra da, beraien soldata ederrak galtzekua, beraien privilegioak, beraien onurak oso ondo bizitzen da, hilean 3.000, 4.000 euro kobratuta. 4 urterako daukazu hori, 8 urterako daukazu, hor pelotazo ikararriak ditu jendeak soldatakin. Ik ezker abertzalea ere hortan eroria ikusten duk? Eroria ez, hortan sartu da. Bide instituzional batean, euskara zu, entzun duzu euskara abertzaleko inoguko egin duela bere soldatari, denak kobratzen dituzte, hor egokitzen zaizkie soldatak. Bueno, eta rosatik galdetzen duzu, hor erori diren, hor daude. Ez, baina erori... Zer esan nahi duzu? Erori... Hor sartu dira eta soldatak kobratzen dituzte, bale. Zein da galdera? Galdera da, hor sartu izanagatik uko egin ziotek orain arte zeuzkaten helburu politikoei? Galdera ona da. Gaur egin diazun galdera egonena. Orain arte egin diazun galdera egonena. Bakarraz. Ona da. Zalantza ditut. Batzuk salatu dute, independentzia oskailuan sartu duela ezker abertzaleak, ez dut nik esan, estatuk esan dute. Oskailuan. Eta karo, hori ere pixat absurdua da. Badirudi independentzia hitza bera, ez da. Hemen asko erabiltzen. Gure esku dago plataformak ez du independentzia erabiltzen. Badirudi hitz maldito bat bihurtu dela, ez da? Tabu bat eta hori aipatu ezkeo, demonizatu ingo zaituztela edo jendea iesi joango dela zure gandik, ez? Eta Euskal Herrian independentzia gogoa fuerte ikusten duk referenduma dira bazteko moduan? Ez dago, momentuan ez dago. Tako pedagogia asko egin behar da, Katalunian egin da pedagogia urte hauetan adibidez, baina justu kontrako pedagogia egiten bada, ez. Eta baina zaten ari ez gure esku dago adibidez independentzia ez aipatuagatik kontrako pedagogia egiten ari dela? Hori bere esan beharko dute, independentzia nahi duten edo ez, nik ez dut, ez dietentzun. Independentzia nahi dutenik. Nola ez, zer nahi ditekoa? Esan dezatela, zatik ez dut esaten orduan, independentzia hitza.